berriz ere irabazi arte podcastera. Ongi etorri ala, zer moduz? Banekatuta. Zergatik? Kabian urten eta gero, martxa hartzea kosta egiten da. Ai, bueno, pixka zaila da olaz, baina gaur gogotxu behar zaitute, Gonbidatu oso onak ditugu gaurkoan. Badakiten nahi, oso profesionala naiz. Ah, bale. Aurkeztu gonbidatu da. Aurkeztuko ditut, bai. Gurekin gaur, Joana Garitano eta Markel Uranga. Ongi etorri podcastera. Kaixo. Esker. Zer moduz zaudete? Ondo? Bai, urduri. Bueno, galdera errexak prestatu ditugu. Eskerrak. Ondo. Irabazi arte posgarren denboraldia martxan deagoia da, zer moduz izan da harrera? Oso, ona, egia esan. Bai, nik lau aurre estrenaditara jun naiz, eta egia esan jendeak oso gustora ikusi ditu atalak, egia esan gurekin ere oso ondo portatu dira. Pozik gaude. Bai. Agian pixkat ezberdina da zuretzat Markel berria zalelako, baina zuk Joana ja urte batzuk daramazkizu, eta nola ikusten duzu bosgarren denboraldia? Desberdina ikusteet, azkenian gaiak pixkat aldatzen diralako, baina usteet oso ondo gelditu dala, eta bai, nire familiak eta lagunak ikusteko gogoz. Markel eta zuk debuta egin duzu aurten, Bai. zure lehenengo fikzioa da, eta zer mozko esperientzia izan da. Egia esan esperientzi polita, baina, kosta egin zait. Bai, bueno, oso eroso. Ze zentzutan kosta zaizu? Nire lehenengo fikzioa izan da, dena grabatzen nuen bitartean ikasi izan dut, orduan, kosta egin zait alde horretatik, baina, esan oso ondo pasa, eta así que, bai. Ikusten gara. Hasieratik zuk ja antzerkia egiten zenuen, edo zure lehenengo aukera izan da interpretazioan ere? A ber, txikitan egiten nun, eta ikastolarekin. Oso ondo pasatzen nun, egin izan ditut antzez lanak, baina, benetan paper bat, serioa hau izan da, orduan, nire lehenengo aukera izan da. Eta zurea bosgarren urtea da, Joana, ez dakit aukera izan duzun Markelekin hitz egiteko eta transmititzeko alkuren batzuk, baina zuretzat nola da ja bosgarren urtez lan hau eukitzea? Suposatzen dugu ja ez dela arraroa. Ez, urtero iten dut, eta ja, ohitua nago. Udarak iristen diranean, nila hasten naiz, grabatzea noa, que emozion, tal. Eta ikusle berrientzat, nola deskribatuko zenituzkete zuen pertsonaiak? A ber, nire abeitzat jatorra. Mutiko jatorra, futbolaria, printzipioz ikasle ona, eta nik uste dut, publikoari gustatzeko egin da dagoela, orduan, bai, nahiko erresa. Lili, pixkat itxia da, hasiera batean ez ditu lagun asko, malen bakarrik, eta gustatzen zaio familiakin denbora pasatzea, bere aizpat, aitona eta aita ere asko maite ditu, eta vegetarianoa da. Datu garrantzitsua. Bai. Eta zuen tramatik, ze kontatu dezakezuen momentuz? Hasieran ez gara oso ondo eramaten. Bai, hori bai. Hori kontatu zakego. Baina ez zer gehiago, hori, dia Lili Malen eta Ekainen abenturak, eta pixkat Ekainekor muturra sartzen du. Izango zarete enemies to lovers. Ikusiko dute. Ez dira kontatu ez, orain. Koinik ez. Historio horiek beti funtzionatzen dute. Termino hori, denboraldi honetan ezagutu dut. Zergatik esaten duzu, olat? Zergatik esan duzuzu. Bueno. Ja. Esperientzia pertsonalak. Vale. Bueno, Joana, konta egozu pixka bat zeintzuk izan ziren zure lehen urratsak. Zer egin zenuen irabazi arten sartu baino lehen, ea bazten ukan harremanik antzerkiarekin edo interpretazioarekin? Nire aizpa hasi izan antzerkia egiten eskolan, eta ikusi nun bere antzez lan bat, orduan niri ere gustatu zitzaidan, eta apuntatu nintzen antzerkitera eskolan, eta gero apuntatu nintzen Borobile estudiora, hor egin nun antzerkia 3 urtez edo, eta nire irakasleak esan zian casting bat zeola, eta apuntatzeko, orduan ninun, eta hartu zinaten. Eta lehenengoan barrura. Eta hori. Gustatuko litzaizuke zure ibilbidea hemendik joatea? Ez da gehien bilatzen ari naizena, baina aukera badakat, bai. Eta zu, Markel, zuri beti gustatu izan zaizu antzezpen mundu hau? Txikitatik. Nik ditut nire amama eta itxitxan etxean, argazkiak igual, genekan barneko patio bat, eta tendere eroa genekan. Eta nire amonak izara jartze zitunean lehortzen, nik egiten ditu nire antzerkitxo txikia, eta jartzen ditun paiaso zudurrak eta bai, txiki-txikitatik, eta antzerkiak egin izan ditu denean, pila bat disfrutatzen ditut. Mozorrotzea, jantztea, eta... Eta zein izan zen zure bizitzan inflexio puntu bat edo esateko, igual hau, ez da gitu, igual nire bidea da edo... Nik goratzen dut, hemen sartu nintzela, nahi gabe.
Orduan, kastinak egiten hasi nintzen, gustatzen zitzaidan, errestasuna neukan, eta alde hortatikan, nahi gabe izan zen. Osa, apuntatu nintzen, da esan, venga, oazen probatzea ber zer gertatzen den, ze norbaitek gomendatu zian, eta bentxe. Eta batean irabazi artean. Bai, hori da. Eta jakin izan dugu bikoizketa ere egin duzula. Bai, osea, hortikan hasi zen, nire anai txikia jaio zen, eta, karo, nahi nolabait pena matezian ez egola euskerazko ikusentzunezko bikoiztua, berez, ni bikoizketan sartzak ez du inolako erlazorik, baina sartu nintzen. Eta, oso ondo pasatzen nun, eta irakasleak dirudinez, horrelako gauzak gramate zituen kastinenak eta esan zian, bueno, apuntatu zaitez, bikoizketan oso ondo pasatzen dezu pertsonaiak egiten eta hori pixkanaka sartu nintzen, eta hementxe, osea, bai. Hori alde batera utzi duzu, horrekin jarraitzen? Ez, orain jarraitzen dut, oso ondo pasatzen dut. Eta orain baita antzerkira apuntatu naiz borobilen, eta... Oso ondo. Bai. Zuek esperientzia asko eduki dituzue, naiz eta oso gazteak izan, irabazi artez aparte. Eta zuk, Joana, urte batez egon zinen, Estatu Batuetan ikasten edo Kanadan, ez? Bai. Zer moduz esperientzia hori? Ikaragarria. Oso desberdina, ze, bueno, kulturak nahiko desberdinak dira, jendea ere bai, oso irekia da jendea. Eta, oso ondo pasa nun. Egon nintzen familia baten etxian, eta oso jatorrak, bihurtu ziren nire familiaan. Eta baita ere egon nintzen bizitzen Belgikako neska batekin, eta nire aizpa ere bihurtu zen. Eta bai, eskolako jendea oso jatorra, oso irekia, beti laguntzeko prest, eta bai, oso desberdina, baino oso polita. Eta pelikuletan asko ikusten ditugu Estatu Batuetan edo Kanadan egiten diren festa hauek, zer moduz dira festak, satxoa pixkan nahi dugu? Bueno, egon nintzen bizpairu festetan eta pelikuletakoak bezalakoak dira. Zu juten zea etxe batera, kentzeituzu zapatak daude zapata guztiak lurrean toki batean, eta gero dago jende pila bat, salan, musika atope, eta bai da pelikuletan ikusten dena bezalakoa. Horrez datorre ertzaintza etxera, soinuaren gatik? Bueno, festa batean egon zen borroka bat, kanpoan, eta etorri zan aita bat, zerbait, etzan ezer pasatu. Baina, bai. Eta goiza maitzen dira festak? Edo? Hemen baino asko zegoizago, bai. Hasten dira behatzetan, amarretan, eta irutarako ja jendea joniten da, ordubitarako igual. Esango zenuke zure izaera aldatu dela Kanadan egon zinenetik? Zerbait aldatu dela zuan? Esango nuke, lehen asko zere lotxatu jagoan nintzen, eta naiz pixkat itxia, baino irabazi dut konfiantza gehiago eta guain saiatzen naiz irekiagoa izaten. Eta bai, usteet, kanpoan egoteak asko lagundu didala hortan. Igual independentzia bat edo... Bai. Hizkuntzaz aparte ez, suposatzen dugu. Bai, baita ere. Eta gomendatuko zenuke esperientzia hau? Bai. Osa, alba dizu, egin ze bizitza aldatzea izu. Zu joan zeiak? Ni ez. Zu ez. Zu oso hemengoa zara, ez? Hemengoa. Zuri lehara gustatzen zaizu? Asko. Ni oso komodo nago hemen. Bai. Nire gustatuko litzaidake, agian noiz behinka. Atzerrira joan, hilabete batzukan egon. Bai, Bai. Bale. Bai, hitz egingo dugu. Bueno, bai. Jesus. Zuk, Markel, adimen artifiziala ikasten duzu, ez da? Bai, EH1 nago lehenengo urtean, eta bai, hasi berria, hasi que... Eta gogorra da? Berez lehenengo urtea informatikan izaten da kribantzeko bat, eta matematika asko daude, gainditu gutxi, eta bai, momentuz libratu nahi zan. Baina nik galdera bat daukat, zuri interpretazioa gustatzen baldin bazaizu, zergatik sartu zara adimen artifiziala ikastera? Ez dakit, programazioarena eta asko gustatzen zait, baina bestaldetik ere interpretazioa eta horrelako gauzak egitea pila gustatzen zait. Orduan, saiatzen ari naiz pixka bat biak kombinatzen, baina, karo, bizitza gabe gelditzen nahi naiz, orduan, kosta egiten da. Eta chat GPT-aren inguruan galdetuko dizut, ze oso asko erabiltzen da, gaur egun. Eta zuek adimen artifiziala ikasten duzuenok, nola ikusten duzu egoera? Hombre, ni oso eskertuta nago chat GPT eta guzti hauei, ze irakasle partikular bezala erabiltzen ditut, orduan apuntak sartu eta dena azaltzen diate. Ez dakit, nik ikusten ditut batez ere laguntzeko modu bat bezala, eta ez medio bat bezala. Ni adibidez nago antzerkian sartuta, eta ikusten eta adibidez bikoizketan adimen artifizialak segituan jango diola eremua aktorei, eta horrek izugarrizko pena ematen dit. Eta nik uste izan behar dela, batez ere tresna bat,
eta ez nola bai gauzak errezteko modu bat, orduan hor pixkat baitut sentimendu batzuk ez ditudanak guztiz definitu baino. Ba, bueno, espero ez norbaitek hartzea eta esatea, bueno, hau ondo, baina hau ja Bai, listo. nola baita regulatu behar da. Hori da. Zuek ikasketetan erabilizan duzu ChatGPT-a? Bueno, batzutan, apuntekin laguntzeko. Claro, apunteekin. Edo, mateko ariketak ez ditudanean ulertzen, bidaltzen diot ariketak esaten dit. Ebatzi hau meset, edatzi, eta egiten dit, azaltzeit. Bale, eta zuk Joana, argi daukazu zer ikasi nahi duzun? Ba, nire lehenengo aukera psikologia da. Asko gustatzen zait, jendearen portaera eta zergatik portatzen da jendea horrela, hori aztertzea interesatzen zait. Eta bai, oraingoz nire lehen aukera hori psikologia da. Interesgarria. Bai, jendea aztertzea. Oso ondo dago, gero agian Markeli egin diezaiokezu psikoanalisi bat. Edo honi. Bueno, nik ez daukat argi zer ikasi nahi duan, baina zuk badaukazu, ez, hola? Arkitektura. Bai, baina oso saia da, arkitekturan sartzea, bueno, buelta batzuk eman barezkiot. Baina nota aterako duzu, eraz, lasai. Eta zuek, notekin presioak izan dituzue edo argi izan duzue beti zer ikasi nahi duzuen eta aurrera? A ber, nik beti osa izan ditut nota onak orokorrean, orduan ez dut inoiz presiorik izan orokorrean, gutxi gara. Ni ere ikasle nahiko ona naiz, osea, bai. Baina egia da aurten, azkenian, ia denbora guztian dituzu azterketak, eta azterketa batean ja faiatzen badezu, media pikutara juten da. Orduan beti egon behartzea guztira. Eta azterketa guztita nota honatera. Eta bai, bigarren batxi da hola pixkat estresante baino. Bai, ezagutzen dugu. Bai, ezagutzen dugu gertutik. Eta nola da local celebrity bat izatea eta ikasketek egite aldi berean? Netzako ilusio pila bat egiten dit niri behintzat. Ni aurre estrenalitara jo nintzen eta bomboi kaja bat egarriz diaten. Izugarrizko ilusioa, ez dakit noren izan zen eskerrik asko. Eta hori, oso ondo, baina nik, adibidez, nik 18 urte ditut. Orduan, karo, nire lagun guztiak eta nire inguru guztia, denbora guztiak, tala ikusiko dugu, egingo ditugu gifak, bideoak, stikerrak, super ondo. Orduan, pixkan lotxa, baina oso eskertuta, ni behintzat. Bai, nire bai. DBH-en negonian egia da, adibidez, laugarren mailan negonian, lehenengo mailako umeek biratzen ziaten nago hasi, tipo, hori irabaziartekoa da. Bai, bai. Nire eskolan orain lehenengo eta bigarren batxilergokoak haude orduan ez diate zer esaten, como tal, eta hori, baino, bai, aurre seinalditara juten naizenean ere ume guztiak ikusteak ilusio pila egiten dit, eta bai asko eskertzen eta egia esan. Bueno, naiz eta lotxe pasa erreferente onak zarete, nera eta umeentzat beraz, bide horretatik. Espero hori da. Bai. Bazarete, bai. Bueno, nola zure sekzio berri horretara guaz? Noski, guazen sekzio berriarekin. Sekzioaren izena lehen ukitua da, eta azkar batean azalduko dizuet nola funtzionatzen duen. Etxekoek ez baduzu gogoratzen entzun. Gure sekzioan nik galdera batzuk prestatu ditut, egunerokotasuneko galdera batzuk dira, eta azkarrak. Beraz, olatzek, baloia pasako dizue, eta zuek erantzun azkarrak ere egin behar dituzuen. Prest! Bai? Bakitzaretzat bat. Egotea espero. Joanarekin hasiko gara. Venga. 3, 2, 1, mendia da hondartza. Hondartza. Irabazi arten gehien gustatzen zaizun lokalizazioa. Mendia. Mendia? Mendia belarra, ez dakit. Larra pertsonaia bada. Zelaia, hori da. Zelaia. Venga, itxaron nola, pase berriro. Gehien jaten duzun janaria. Arrautzak. Vale, musika genere gogokoena. Rock. Lagunekin egiteko plana? Hondartzara jutea. Irabazi arteko kastinetik nor da hobea futbolean? Jon, o Aritz, o... Gomendatu telesail bat? Por 13 razones. Dutxan abestea bai ala ez? Bai. Animali bat izango bazina zer izango zinen? Izurdea. Eta irabazi arte denboraldi honena? 3. Wow! Ikusi beharko dugu, bai. Berriro. 1.000 esatea zu ez zauden denboraldi bat. Enuen espero, Markel. Nik oraindik ez dut ikusi guztiz.
Bestela Irakurri bai. Bestela. Egia da, irakurri bai. Bai, hori bai. Zea raroa den lehen aldiz, lehenengo irakurtza eta gero ikustea, ez zaizu egiten? Bai. Bai, batzutan irakurtzezunean, gero pentsatzezu, hau nola geldituko da? Nola ingo dugu, hau? Bai, ez dezu estena ikusten, eta gero esatezu, ikuste ez du ekipo guztia, ja kamarakin da prestatuta, bale, horrela zan. Eta, nahi behintzat ez dut lertzen. Mundu guztiak daki nola izango den zuk ezik, ez? Hoi da. Bai, hori da. Maitzen goaz, eta betiko galdera bengo dizuegu, beti egiten dugun galdera, eta da, ze aholku emango zenioken, beti egiten da, zuen 15 urteko pertsona horri, baina zuek bastante gertu daukazue 15 urteko Joana edo Markel, orduan, ze aholku emango zenioken 30 urteko Joana eta Markel horri. Jesus. Edo ze esango zenioken. Imaginatu zuen burua 30 urterekin. Hau grabatuta dago, eta 30 egin egun berdina. Bigariko dizuegu. Time capsule. Gu ez gara elkarrekin egongo, ni interrailean egongo naizela. Nik esango nioke zamore emateko, eta besteik zer pentsatzen duten, ez kontuan hartzeko. Eta nik esango nioke gogoratzeko, momentu honak badaudela berez, eta naizta bera jeitsi, checkpointak badaudela, orduan lasai egoteko beti gora egotzen dela, pixkat kursi jarrita da. Oso, kursi jartzeko momentua da, Markel. Hau da, espazio segur. Listo? Listo? Biztan da dana, eskerrik asko tortzagatik, Joana eta Markel. Gonbidatzagatik, Ondo gontzarete? Oso. Gure bai. Beraz, podcasta bukatu dugu eta datorren astean zuekin itzuliko gara. Nun dago podcasta ikusgai? Guaun eta primeranen. Eta Instagramen, hola? Instagramen, nik ez dugut Instagramen. Bueno, zatitxo txikiak jartzen ditugu Instagramen, beraz, hortik kotillatu dezakezue, zer kontatu dugun atalean gure luxuzko gonbidatuekin. Hori da. Beraz, eskerrik asko zuei ere, eta beste bat arte. Aio! Agur. Irabazi arte.